Gure asmoa zera da, 450 familien hornidura bermatzea hemengo instalazio honetan. Gaur egun badauzkagu 200 piku bazkide ja izena emanda eta inbertsioa eginda, eta abian jarri dugun nolabait harpidetza kanpain bat hori gora egiteko. Maiatzaren hasieran inguruen hasi ginen hemen gauzak egiten, baina orain arte praktikamente ez da ikusi gauza handirik. Ja transformazio zentroa eta jartzen ari gara, eta hortik aurrera hasiko da gehiago ikusten. Uste dut urrian ja martxan izango dugula, eta kasu txarrenien azarorako izango dugula etxian ja emetik sortutako energiaren faktura. Las placas que se van a instalar van a ser más o menos entre unas 2.300, 2.400. Tenemos que esperar a la implantación definitiva, y con una potencia pico de 1,200, o sea, 1,250 o así, pero con una potencia total de 1 mega. Errezena zera da webgunera jo, ekiola webgunera jo, eta bertan badaude hainbat sarbideak nolabait informazioa emateko eta eskatzeko, eta erantzunko zaie aldan azkarren. Hala ere, datorren hastien, Arrasateko Baze bulegoan izango dugu persona bat nolabait daukazuen daukaten zalantzak argitzeko, eta egongo da arratsalde guztietan 3-tik 6 arte. Eta hurrengo hastien, 19, 20 eta 21, gure batzar orokorra izan arte, Baze bulego horretan, baina goizetik. Goizeko 10-tatik orduatak arte egongo da personaren bat. Eta batzar orokor horretan, jakina bazkideak daude deituak, baina zabalik egongo da edozeinetako. Interesatuta dagoen edozein persona, hurbilagotik informazioa jaso nahi duen persona, gonbidatuta dago bertaratzeko, eta bertan duen zalantzak galderak argitzeko.